Hemen daukagun gaur aurkeztu dugun liburua Gontzal Abilak idatzia eta Josune Abilak ilustratua, esango genuke, dagoela, eta bere izenburua emakumeak teknologiaren historian, asmatzaileak eta aitzindariak. Bada ereinen beste liburu bat baita ere bide honetan nolabait emakumeak biztaratzeko alegin bat egintzena euskal kulturarekin lotutako emakume batzuen biografia laburrak eta Errebelde 50 bider izenekoa. Eta hau ere bide horretan dijoa, beste alor batean, alegia teknologiaren historian, eta emakumeen biografiak nolabait biztaratzeko eta ezagunak egiteko asmoarekin egindako liburua da, Gontzal Abilak idatzia. Gontzal Abila irakasle ikasketak egin zituen, baita biologian lizentziatua ere bada, eta batez ere nik uste dut maisu edo irakasle dala, ez? Ibili zen lehen hezkuntzan, lanbide hezkuntzan ere bai, eta gaur egun DBH-en dabil teknologia irakasle. Alegia, gaiarekin lotua erabat. Ereinen badu badia urte batzuk, liburu bat, argazkilaritzaren hastapenak DBH-ko ikasleentzat idatzia, testu liburu moduan, eta jakin bain argitaratu zuen baita ere osasun arretari buruzko liburu bat. Horrez gain, esan beharra dago Elujarren hainbat artikulu idatzi dituela Erlen munduarekin lotuak, eta baita ere nik esango nuke Aixialdearekin eta lotutakoa, bidaia kronikak idatzitakoa da hainbat edabidetan. Eta bere onduan, Josune dago, gero hitz egingo diguna, baina zuzen ere, berak Gontzalek egindako testuak eta emakume hoien zegoenen kasuan, emakume hoien aurpegiarekin eta ilustratu dituena. Bera ere biologian lizentziatua, osasun dokumentazioan diplomatua, eta ospital batean lanean diharduena momentu honetan Zumarragan. Autodidakta da ilustrazioaren berak alazaten du behintzat, autodidakta dela ilustrazioaren mundu honetan, eta hau du, itxura danez, bere lehen liburu ilustratua. Beraz, lehenengo gauza, Gontzali emango diotitza, eta gero, Josunek jarraituko du. Gontzal nahi duzunean. Bueno, mila esker, zure aurkezpenagatik. Eta hasiko naiz, pixka bat izenburuak ematen digun nolabait liburuaren 3 zutabetatik, ez? Emakumeak, teknologia eta historia. Liburu hau irakurtzen duenak aurkituko du ez historiako liburu bat, baizik eta historien liburu bat. Liburuan, 150 emakume desberdinen inguruan irakurriko ditu irakurleak bizitzak, bizitzeko izandako arazoak eta aurrera ateratzeko egindako ahaleginak. Hazia, liburuaren hazia, hain zuzen, emakume batek jarri zuen, Heidi Lamar, nahiko ezaguna zinema mundutik, baina ni harritu ninduen, emakume horren bizitza irakurtzerakoan izan zen, zinemaz gain, nola izan zen gai, garai oso zaietan, teknologia garatzeko bere kabuz, ingenieritza ikasten aritu zen, eta torpedoak, garai harretan bigarren mundu gerra ostean, torpedoak gidatzeko sistema bat nola asmatu zuen. Hori izan zen lehenengoa, gero beste biografia batzuk erori ziren nire eskuetan, Ada Lovelace, eta hori bezala hasi nintzen, hori ikusitakoan hasi nintzen pixka bat ikertzen, eta ikusi nuen bazegoela interneten,
mundu bat, teknologiari lotutako emakumetaz hitz egiten zuena. Bazeuden blogak, bazeuden wikiak, Wikipedia berak, orduan informazioa biltzen hasi nintzen, ikusten nuelako hezkuntzatik bazegoela hutsune bat oso nabarmena. Gu beti hitz egin izan dugu, Leonardo da Vinci, Arkimedes eta hainbat asmatzailetaz. Eta tartean bazeuden oso emakume interesgarriak, asmakuntzei munduari lotuak, eta horien inguruan bilduma egin nuen. Bilduma horretan, nik destakatzeko, hemen ikusi dezakegun portada polito honetan, badira, kasualitatez lau emakume hegazkingintzari lotuak, Bessie Coleman daukagu lehenengoa, Bessie Coleman Texasen jaioa, beltza, egunero 6 kilometro egin behar zituen eskolara joateko, eta nola iristen da, baldintza horietan jaiotzen den neska bat eta emakume bat nola iristen den lortzera abiazioko lehenengo lizentzia. Lehenengo emakume afroamerikarra izan zen abiazio lizentzia bat lortu zuena. Badauzkagu beste emakume batzuk hemen bertan portadan, hirugarrena Beatriz Tilly-Sillin, emakume honek Bigarren Mundu Gerrako hegazkinek zuten arazo bat konpondu zuen. Hegazkin horiek ginbaleteran erortzen zirenean, bapatean erregai gabe gelditzen ziren. Emakume horrek eduki zuen gaitasuna soluzio bat aurkitzeko arazo horri. 14 urtetatik bera bakarrik, bere kabuz, konpontzen zituen motorrak eta egiten zituen hainbat historia. Orduan, historia guzti horiek iruditu zitzaidan interesgarriak, hunkigarriak, askotan tristeak, bukaera tristea zuten historia bazeuden, bukaera zoriontsua zutenak ere bai bazeuden, bilduma hori egiten hasi zen, eta, ereinera jo nun, lehenengo bertsio bat egin nuen hezkuntzarako, eta orain dela 2 urte, 2018an hori argitaratu egin zen, gehien bat hezkuntzari begira. Baina bazter gelditu ziren emakume asko. Eta orduan, bazter batean gelditu ziren horiekin iruditu zitzaidan bazegoela materiala liburu bat osatzeko, eta orduan, ereinen laguntzarekin segituan proiektua onartu zuten, 2019an ekin nion bilduma horri osatzeari. Aipatu ditut, emakume, liburuan aurkituko dira azken 200 urtetako emakumeak gehienak, badaude batzuk ere zaharragoak, gehienak azken 200 urtetakoak, atzerritarrak, estatu batuarrak, amerikarrak, afrikarrak, saiatu naiz pixka bat arlo desberdinetakoak eta kontinente desberdinetakoak, aurkitu daiteke Indiako emakume bat traktore enpresa daukana, edo Afrikan trafikoa zuzentzeko robotak asmatu zituena. Kuriositatez hori asmatu zuen bere anaia txikia kotxe batek harrapatuta ikusi zuenean. Orduan, historiak hunkigarriak eta errez irakurtzen direnak aurkituko ditu irakurleak. Euskaldunak tartean badira 6-7 euskaldun, eta horien artean ni behintzat bereziki harritu ninduten pare bat, Cesaria Garbuno da bat, Cesaria Garbuno errenderiarrak izan zen Espaini mailan lehenengo petrolio findegia martxan jarri zuena, bazkide batekin batera. Eta lehenengo petrolio itsasontzi bat ere martxan jarri zuena estatu batuetatik petrolioa Euskal Herrira ekartzeko. Garai hartan oraindik balearen gantza erabiltzen zen kaleak argiztatzeko eta orduan petrolioa hasten zen, eta orduan petrolioa izan zitekeela bale gantza ordezkatzen zuen erregaia horretan hasi zen. Eta ikusgarria da Pasaian bertan egon zela petrolio ontzi hori, lehertu zen eta ondoratu zen berriro
berriro atera zuten, eta hor ibili izan ozeanoan Estatu Batuetatik Euskal Herrira petrolioak hartzen. Eta gero badago beste bat, oso gertutik gainera ezagutu dudana, eta Mercedes izenekoa, arabarra, eta emakume hori izan zen 20. hamarkadan, lehengo mendean, La Minoria, Arabako tren basko Navarro funtzionatzen zuenean, La Minoriako tren geltoki burua izan zen emakume hau. Historia oso polita da berea, zeren akats batengatik pasoa eman zion tren bati eta konturatu zen istripu bat zetorrela. Zeren kontrako norabidean, Lizarratik Gasteizera zetorren tren bat eta berak eman zion pasoa Gasteiztik Lizarrara zihoan trenari. Konturatu zen segituan eta agindua eman zuen gelditzeko elektrizitatea. Ebitatu zuen istripua, baina horren ondorioz, eta emakume izateak tartean, segurazki, horren ondorioz, beak emandako agindua ezin zuen ez eman, erbesteratua izan zen Madrilea, eta Madrilen bukatu zuen familia guztiarekin. Orduan hori nola gertatu zen, eta emakume horren bizitza, edo beste emakume horien bizitzak ezagutzeko, nik uste dut, liburua irakurtzea ni hunkitu nauen bezala, pentsatzen, eta gozatu dudan bezala, uste dut liburuaren historiak irakurtzen irakurleak gozatuko dutela. Azkeneko zera historia mikatzorrekin, ezta? Bintzat haiek ez ziren hil, ezta? Tren haietan zigoaztenak ez ziren hil, eta salbatu ziren, en fin. Josuneri emango diote nik hitza orain, berak erderaz egingo digu, naiz eta, ulertu oso ondo ulertzen duen euskeraz, eta hitz egin ere bai, baina, ez da usartzen, beraz erderaz egingo digu, pixka bat, bertan liburuan garrantzi handikoa dan partea, ilustrazioarena, komentatzeko eta azaltzeko. Bueno, brevemente, en primer lugar, agradecer a la editorial Erein por la publicación, al autor por haberme dejado participar en su proyecto, por haberme invitado aquí a la presentación. En segundo lugar, recomendar este libro. Como lectora me parece que es fascinante la historia que hay detrás de cada mujer, las barreras que han tenido que superar y los obstáculos, no solo las de ahora, sino las de generaciones anteriores, que no nos podemos ni imaginar, y comentaros cómo ha cambiado un poco la visión de los objetos que yo tengo ahora. Por ejemplo, yo mi nevera no la veo como la veía antes. Ha pasado de ser el centro de la cocina a ser algo sagrado, porque veo detrás de esa nevera la historia, la mujer que la inventó, cómo ha habido un montón de inventoras que han visto un problema y han encontrado una solución, todo el trabajo que conlleva, y bueno, es un libro que puede leer cualquiera, se puede coger desde cualquier página, está muy bien sintetizado, cada historia está muy bien sintetizada desde sus creaciones, sus inventos, hasta el contexto en el que se han desarrollado. Y sobre la ilustración, por último, decir que bueno, he salido de mi zona de confort, que es el lápiz y el papel, para dibujar sobre una tablet muy sencilla, con un programa de estos que te bajas gratuitos de internet, y utilizando los dedos como cosa veresi, ¿no? He utilizado un poco una herramienta paleolítica en el siglo XXI, ¿no? Desde la Auriñaciense hasta aquí. Y pues que a mí me ha gustado mucho, me parece que es un libro inspirador para mí, esa es la palabra, inspirador. Mila esker Josune, ez dakite galderarik badago edo beste... Jarri du, bueno, ez nik
aipatu nahi nuke hemen hasieran esaten nuen moduan, asmo hori emakume horiek biztaratzeko eta Josunek esan duen bezala, objektu horren, hozkailuaren atzean emakume bat ikusteko eta hori dana, nik uste dut oso importantea dela hori hezkuntzan batez ere, ezta? Gazteek ikas dezaten hori, ez? Lehengo gunean, anekdotatxo bat kontatu nahi nizuen, hemen gu Donostian gaude, eta Donostian paseatzeko kontu honetan, kontxan paseatzea oso normala da, ezta? Kontxa da, Donostiar guztiak noizbait pasatzen garen leku bat, ez? Eta, izenak badaude, jungo gea, ez dakit, Perlaraino, ez? Edo jungo gea, Aizen Horraziraino, edo Auskalo, ez da? Eta lehengo gunean, gazte batek esan zian, bera jutezala Clara Campoamorren estatuaraino, ez? Eta niretzat oso importante izan zen, hori normalean niretzat zen Perlaraino jutea, ez? Perlaraino jutea. Baina harek Clara Campoamorren estatuaraino esan zuen, ez? Eta hori nik uste dut importantea dela, ez? Biztaratzeko emakumeak ere hor egon direla, ez? Eta batzutan gainera eskutatuta gizonezko baten atzean, ez? Baina benetako importantea emakumea zen, eta kasuak asko dira, ez? Hori komentatu nahi nuen besterik ez. Bueno, alde hortatik, liburu hau abiapuntu bat bezala hartu daiteke, asko dago ikertzeko, asko dago oraindikan aurkitzeko gai honen inguruan, eta orduan, hau leiho bat izan daiteke, eta egin behar da asomatu, begiratu, eta bilatu. Zeren oraindik zer aurkitu asko dagoelako. Asko dago. Bai, galdetzen digute, ea zenbat emakume osatzen duten bituma hau, zenbat, Liburuan daude, 150. 150. Tarte batean informazio gehiago aurkitu dugulako, askotan zaila izan da, informazioa aurkitzea eta ziurtatzea informazio hori egokia denik, eta orduan daude 80 informazio gehiagorekin, eta gero badago beste kapitulu batean, laburrean, beste 50-60 emakumeen inguruan informazio laburra, ez geralako gai izan aurkitzeko informazio gehiago, edo benetan ez dagoelako. Horregatik esaten dut, oraindik zereginik badagoela. Eta segurazki, eta eskertuko genuke, aurkitzen dan informazioa edo posiblea da akatsak topatzea, guri helaraztea hori urrengo batean gauza horiek zuzendu alizateko. Baina 150 daude. Bai. Eta gero baita ere, galtzen dute, hemen aipatzen diran emakume hauen bilakaeran, ez dakit, kalen izenak dauden beraien izenekin, edo hainbat elkarte, eraikuntza, edo pixka bat, isladatu aldian emakume hauek beregin izenak, gizonezkotan pasatzen den bezala askotan, baina badauka, ispilu hori badago gizartean. Badaude dozen erdi bat, nahiko ezagunak egin direnak azken urtetan, eta inkluso pelikulak egin daudenak, Amelia Earhart, Heidi Lamarren inguruan orain egiten ari da zeozer, badira dozena erdi bat, interneten ikusi daitezkela dokumentalak, hoien inguruan, baina nik ja beste horri ezin dut erantzun zeren ez dakit. Eta gehienak atzerritarrak dira gaienaz. Besterik sartu nahi zuen? Horretik edo komentatu duzun kontu bat, eta da ez dara zientzia emakumeak, baizik eta teknologia emakumeak. Marie Curie ez dago, esaterako. Hori da, Marie Curie ez dago, edo Concepción Arenal, lehenengo titulu universitario atera zuen emakumeak, ez daude. Zergatik, ni teknologiako irakasle bezala ikusi detelako gaia, eta beste arrazoi batzuen gandik. Gaur egun, ikusten diran albistetan, eta koronavirusaren baimenarekin badirudi ekonomiaren martxa dijoala eta lanpostuak urrengo urtetarako esaten da
gai teknikoetatik eta ingenieritzatik datozela, ez? Lanpostu asko. Eta gaur egun oraindik, eta ni lanbide hezkuntza pixka bat ezagutu dut, oraindik oso neska gutxi dira ziklo teknikoak edo unibertsitatean ingenieritzak hartzen dituztenak. Orduan nik uste dut hori bultzatzea hezkuntzatik eta gizartetik oso importante izan daitekeela. Zeren bestela beti egongo da, ez? Hor aukera bat galtzen dana. Gero bakoitzak aukeratuko du gustatzen zaiona, baina nik uste dut badegula responsabilitate bat hori bultzatzen. Eta agian, pues, hainbat emakume teknologiarekin izan duten lotura irakurrita engantzatu ditzakegu, ez? Hainbat emakume. Beti teknologia eta emakumea batera ezineko zerbait bezala konsideratu da, eta hemen deskubritzen duzu, bueno, kotxearen aurrerapenak, gazkinen aurrerapenak eta aurrerapen asko emakumeen gandik datozela. Orduan, honek balio baldin badu, hainbat neska emakume bultzatzera beste arlo teknologikoetara, nik uste dut pauso bat izango zela. Bueno, quería preguntar a la ilustradora si le ha resultado muy complicado hacer tantos rostros diferentes y utilizando una técnica, al parecer, nueva para ti. Pues la verdad es que no, me ha facilitado bastante el trabajo hacerla con una tableta digital. En ilustración ahora casi todos los ilustradores, por no decir todos, trabajan sobre tabletas gráficas. Yo no había manejado nunca ninguna y a través de un blog de un médico que es también ilustrador, estuve salseando a ver cómo hacía y me puse, es muy fácil, la verdad es que es muy sencillo, te ahorra mucho tiempo y bueno, a ver, trabajo es laborioso, pero te facilita mucho esta herramienta de trabajo. Estamos ante otro invento que te da facilidades y ha sido muy divertido, la verdad. Lo único que he encontrado es que hay una falta de información gráfica terrible sobre las mujeres inventoras. No hay fotografías, bueno, ahora buscamos todo en internet y es muy difícil encontrar. Y en muchos casos son fotografías de una mujer que no corresponde al nombre de la inventora. Ahí también hay bastante mezcla de información. Y de muchas no hay ninguna fotografía. Y por eso algunas han quedado sin fotografía en el libro, porque o no hay, o es fallecida y es muy difícil encontrar a familiares que te den el permiso para dibujarla. Sí, eso ha sido un trabajo bastante arduo, que también lo ha llevado Gonzalo. A mí me han dejado el trabajo bastante mascado. Tienes que dibujar estas, y eso es lo que he hecho. Me ha divertido, la verdad. Sí, es una buena herramienta. Beste galderarik edo komentariorik, edo, bueno, daukazuten hor kameraren beste aldetik, pixka bat, tartetxo bat utziko dugu. A ber. Eta bestela, bueno, Gonzalek aipatu ditu iradokizun horiek ere, bueno, bai berari edo argitaletxera bidali ditzazkezue. Naiz kasu bat oso berezia, Emilia Pardo Bazan, galdetzen baldin maezu zein dan, esango dizute, idazlea izan zela eta gainera Meirasko Pazo famatuaren aurreko nagusia, ezta? Oraingo familiaren aurreko nagusia, ezta? Baina begira, badu beste zera bat, gida baimena lortu zuen lehen emakume espainiarra. Kuriosoa. Iruditu zitzaidan eta esan hori jarri behar dugu. Segurazki gidatu berak baino lehenago beste batzuk gidatuko zuten, baina bueno, gida baimena... Gida baimenik gabe. A ver, galdetzen didate, a ver, hola, tengo una pregunta para Gonzal. ¿Se utilizará este libro en los colegios? Bueno, erderaz erantzungo diot. No sé. Quiero decir, no depende de mí y es algo que todavía está por proponer, aunque estoy haciendo ya algunas, bueno, preguntando y enterándome de cómo se puede hacer, pero todavía eso es muy difícil
Es decir, desde luego, cualquier instituto o escuela que lo quiera utilizar, lo puede utilizar. Otra cosa es que sea algo que se generalice o no se generalice, no lo sé. Bueno, perdona, de hecho en una ikastola de Tolosa ya lo Sí. han incluido dentro de un ciclo. Tolosa siempre es tierra de adelanto. Por parte de Erein, desde luego, se hará todo lo posible, ¿eh? Bueno, pues contestada esta pregunta, parece que ya no hay ninguna más y entonces ya damos por finalizado. Pues nada, eskerrik asko.